hau bizi, oraingoz 1100 belarri prest sekula lortu ez den marka gure herrian. ¡Vámonos, Antonia! Eta hemen dugu gure azafata taldea. Nola ez, hilabetetan zehar lanean beste lantalde handi batekin Euskaraldia prestatzen. Txalo gero bat arientzat! Azafatan jantzita, baino haien akziak persona daude, lasarte horiarra daude, hau biziak, belarri prestak, guden hau bezala, txalo gero bat zuentzat! Eta ezkerretik hasiko gara, zuekin, zure izena? Esti. Piztu behar da? Ez, piztuta do? Bai, a ber? Bai, entzuten da? A ber, bota? Esti naiz. Entzuten da? Zein da zure izena? Esti. Esti, zu, oain dela bi urte, 8 izan zeinan ez lehen aldiz gainera. Bai. Euskaraldia iritsi da. Azken hilabetetan lanean, asteburu honetako programazioa prestatzen buru belarri izan Bai. Zer sentitzen duzu momentu honetan? Ba, oaintxe urduritasun pixkat, baina, pozat. Poza sentitzen du, estitxu, txalo bat estitxu entzat! Eta bigarrena, gure eskuinetik, izena? Azkona, Jose Mari Azkona, bere bibote eta guzti. Oso ondo, 11koan, 8kotean ere izan zinean Azkona, dagoeneko 2 urte baino gehiago murgilduta. Zerek uste, Euskararen itxasoan, zabaletatik jetxi zaigu. Zer sentitzen duzu, Azkona? Sentitzen, ez bezala oso posa hondia, eta jendia horiaren mentarnak gure jarra ematen, eta horretik aukera iri txalo bat. Txalo bero bat zuentzat, esan du, oso fin! Mira, eskuta bala! Eta zure ondoan, norna zure zena zen da? Koro. Koro, txalo bero bat kororentzat! Eta, ez dakit ongi esango dudan, zaharretxean azar egoitzan lan egiten duzu, bertako lanbidea zea, bertako zirikatzailea, puntuak, koloretako puntuak ikusi ditugu. Jarri ditugu, gu ere ospatzen dugu Euskaraldia denok elkarrekin. Nola, ze giro dago zarren egoitzan Euskaraldia dela eta giron berezi bat nabaritzen da? Bai, hemenik aurrea egingo dugu, saiatuko gea, eta batez ere gure txapita daramagu egunero egiteko senideekin, erabiltzaileekin, egoitzaileekin, eta, bueno, bakarrik ezatia, Euskara polita dela, eta batez ere divertigarria. Zu 11kora inkorporatu zara, sartu zara, eta zer moduzko esperientzia izaten nahi da zuretzat? Batez ere netzako aukera bat izan da, bai, euskara mingainazkatzeko, lotza usteko, bestela betu gisa. Eta batez ere hori, euskara eta divertitu, batez ere hori, baina Sarzueta ikastetxean ere guraso elkartean topera lanean, txalo bat, arentzat! Eta hemen dago, nik esango nuke, 11koaren tximeleta, saltxera, eta historia eta koreografia eta bestelako guztien sortzaile. Zer modu zenala? Ondo, urduri, esti betela, baino batez ere gogoan bilakin. Gaztea, baino veteranoa eda bereak, da? Zer sentitzen da, gaztentasun, esperientzia duen horretatik, tximeleta dantzan, igual ja ez du... Ez, urduri oso urdurire ez nago. Oain holtza gainariko daunagatik ez, urdurigo euskaraldian piztukoan argi horrengatik. Oso ondo, bueno, opa, ekara, dena ematera. Eta hemen erdian dugun bikotea da gure Benjaminak dira, 11ko gazteak filak, zuen izenak? Larraitz eta? Xabi. Larraitz eta Xabi. Bueno, zuen fase politean zaudete, haine fase bonituan, eta beste batzuk fase interesantean. A ber, zer izan da zuentzat, Euskaraldiako 11koan sartzea, azterketekin ibili zarete, enpoiatzen, hori tartekatu duzu Euskaraldiarekin, liura honekin zarete orain hemen, topoan, bestela, zer sentitzen duzuen? Bueno, momentu batzutan oso erreixa ez da izan, baina beti gogoakin Euskaraldian parte hartzeko eta bilereta guteko eta hoi. Ikuste, hasieran sartu inanean ez berekila nahi ginen sartzen.
Nola goden ikusita, baina bueno, azkenian oso esperientzia polita izan da. Sorpresa asko hartu ditugu, eta hemen dago jende guztia ez da guztia nik uste hobena izan dela. Bueno, eta saiakera berezi bat egiten nahi da, aurtengo Euskaraldian gazteekin, bai DBH-ko gazteekin, bai institutoan, zure gaztea zaretela nola bizitu duzu, profesori, gaztekiko implikazioa, harremana. Bai, guazte artero biltzegea gazte batzordean, euskara batzordean, eta nik uste gazteak motibatuta gaudela Euskaraldian asuntonekin, eta nik gogotxuk uste ditut. Nik batez azpimarratuko nuke, azkenean Euskaraldiak bakarrikan 16-tik gorakoak baimentzen zitula parte hartzeko, baina gazteek bai parte hartu nahi horren aurren, azkenean ahalegin duzian eta bere proiektua aurrera ateatzeko, eta hori ere nik uste aipagarria dela. Oso ondo, etxe ere, 30 gazte izan genituen, DBH-koak, bizitari lanetan, eta aprobetxatuko nuke. Zuentza, lasarterako gaztentza, txalo bero bat! Eta zuen ondoan, nortzara zu? Ni Pati naiz. Pati, zu ere, zara, veterano bat, adinari begira, Jose Mariekin, nerekin, fase interesantean. 11koan sartu zara, sartu berria zara, zer izan da zuretzat, hola itxaso honetan murgiltzea? Hori zuk esan dezu, itxasoan sartzia. Eskerrak, talde hau izugarria da, oso pertsona bezala, eta laguntza asko entziren. Beraz oso urduriote naiz, eta hori dena, baina oso talde polita, oso langilea, eta liluratuta nago haien lanarekin. Oso ondo, baita zurekin ere, zurekin liluratuta gaude, nola ez. Eskerrik asko zuri, txalo bat zuretan, eta hemen daukagu Rebeka, beste salsera bat, beste veterano bat, 1000 saltxatan, 1000 metxetan, historiatan. Rebeka, zer duzu esateko? Bueno, nik esango nuke, leheno Jose Marik esan duen bezala, 1600 nago bizi eta 1000 bat o 1000 egun. 1000 bat. Oain dela 2 urte, uste izan ginala 2000. Baina 2000 horien barruan zeuden. 1000 edo 800 nago bizi eta baitare belarri prestidan, beraz, zenbakia etzan benetakoa. Aurten lortu ditugu askoz ere hau bizi eta belarri prest gehiago. Eta gainera guk egin behar izan ditugu gauza asko berriak, claro, nola, jende asko esaten dizu, baina nizertarako emango dut izena Euskaraldian. Nik eman nuen noin dela 2 urte, bitxapa gordeta daukat, gaina hor da berriro bestera batera, eta berdin, baina Euskal Herri guztian. Orduan ikusten oraindikan badaola norbait lasarten, pentsatzen dula, orain dela 2 urteko txapak balio diola, eta horri bilikoa bere txapakin, eta oso ondo da, azkenean, ohiturak aldatzea da asmoa, ez txapa ukitzea berria. Baina, bueno, zorionak, ze uste oso bide honean goazela, eta gure herria geho eta kutsu politagoa dula eta euskaldunagoa, zorionak denoi. Rebeka, hori da, gaula gardien egotea, hor da itzarioa, nabaritzen zaitu bai. Eta eskinean ikusten duzuena, sare sozialetan espertoa, Euskaraldia, eta hobizia, pelarri prestak, WhatsAppetan, Facebookean, bestelakoetan mugitzen ari badira, ari esker da, Mikel, gure sare sozialetako espertoa, zer dezu esateko, Mikel? Nik bota nahi dut, nola, orain dela 2 urte, esazi farretz, bestela urduri jarriko naiz, urduri gehiago, nire urduri nago, baina baita ere freskoago ere banago. Bota nahi dut, nola orain dela 2 urte, gure 40 egunetako erroka bukatu ondoren, afari bat egin genuen, eta afari hortan, Agus, Takolok eta Peio Jaurekin ere, hasi ziren izketan hor, hemen egin duguna, zabaldu bar dugu, ez dakit, beroa zeuden, orduan esaten zuten, Euskal Herri osora zabaldu beharko degula, porque hau oso potente izan da, eta 2 urte ondoren, hemen gaude, guretzat da igual herriko ekintza bat, baina hemendik kanpo badakizue noraino iritsi da edo iritsi gea, hori bakarri botaren nuen.